Kaixo, Naiara naiz, Altzatarra. Eta gure orain auzo lehen herri izan zenari buruz, altzari buruzko kronika bat egitera etorri naiz. Herri batek izan zituen ilusio galduen kronika bat. Eta ilusioiek aurrera atera nahi izan zituen korporazioa gogoratzea. Altzatarrek historian aukeratu ahal izan duten azkena. 1931 urtean. Gaur egungo altza auzoa baino desente handiagoa zen Altzarria. Egungoa Alako 3. Gaurko altza, Intxaurrondo, Bidebieta, Sarrueta Martutene hartzen zituen, eta Altzabasoa mendialdea, Nafarroko mugan. Esan dezakegu plaza honetan bildu zirela herrian sortutako ilusioiek. Hau, udaletxe plaza baita, gertaera eta garaiaien lekuko isila. 1931ko apirilaren 12an, udal hauteskundeak egin ziren. Parte hartze handia izan zen, 82%. 6 independiente, 4 nazionalista eta 2 errepublikar aukeratu zituzten zinegotzi. Hautagaitza monarkikoen porrotak errepublikaren aldarrikapena eragin zuen apirilak 14ean. Hilaren 17an, Altzako zinegotzi hautetsiek udalberria osatu zuten. Argazkian ikus ditzakegu zinegotzi berriak, Altzako medikuari eskainitako omenaldian aurreskua dantzatzen. Sasiain, Aiesta, Cardona, Casares, Zurutuza, Tejada, Beretarbide, Atorrasagasti, Juanes eta Landa. Argazkian Iriarte eta Irureta Goiena falta dira. Jose Juanes Etxebeste zuzeneko boto gehien jaso zituen zinegotzia aukeratu zuten udalbatza berriko alkate. Ilusio asko eta asko piztu zituen garaia izan zen hura. 1931an zehar, politikan parte hartzeko interesa hainbat erakunde politikoren inguruan artikulatuz joan zen. Hoietako 2 egoitza sozialak inauguratu zituzten. Zentro Republikanoa Herrerako Azpirozenea etxean zabaldu zuten. EAJak lehenik Eusko Gaztedi batzokia inauguratu zuen Altzagainan, Aizpurutxo etxean. Eta urte bat geroago beste bat Herreran, Eusko etxea, Ibarbia etxean. Altzatar anarkistek, komunistek eta ezkerreko beste talde batzuetakoek Antxon eta Trintxerpen finkatutako taldetan parte hartzen zuten. Baina ilusioak ilusio, hoietakoren batzuk gauzatu ahal izan ziren ere. Esaterako, Bigarren Errepublikak emakumeak gizartean duen zereginaren aldaketa sakona jarri zuen abian. 1931ko abenduaren 9ko konstituzioak emakumeen botoa eta dibortzioa onartu zituen. Eta Zentro Republikanok egindako adierazpen publiko baten bidez goratu egin zuen. La República enalza a la mujer. Korporazioak aurre egin behar izan zion arazo larrienetako bat langileen langabezia eta prekarietatea izan ziren. Langabeak kontratatzen zituzten herri lanak egiteko. Hori izan zen udalak hartutako irtenbidea. Obra handiena Buenavistatik Sarruetara doan errepidea eraikitzea izan zen. 2 fasetan planteatu zen eta lehenengoa bakarrik egin ahal izan zen. Buenavistatik Katalinenera, Lauaizetan, hemen gauden toki hontaraino. Bigarrenaren exekuzioa Gerra Zibilak eten zuen. Beste obra garrantzitsu batzuk izan ziren ur hornidura handitzea eta hobetzea. Putzuetatik Intxaurrondora urak ekarriz. Eta Herrerako norteko trenbidearen oinezkoentzako azpiko pasabidea eraikitzea, 1932an. Udalak akordio batzuk sustatu zituen harrobien jabekin eta langabeen elkartekin obra publikoetarako harria ateratzeko. Gainera, langabeak ere kontratatzen ziren obra txikietarako, hala nola bideak, espaloiak, garbiketa eta baso berritzea konpontzeko, orain bezalaxe. Eta kontratazioetan lehentasuna ematen zitzaien herriko bizilagunei eta familiako gurasoak zirenei.
Hezkuntzari dedikazio handia eskaini zioten, eta desadostasunen iturria ere izan zen. Denera 1156 eskola haur zeuden Altzan. Altzak estatuko 2 eskola publiko zituen, Altzagainan eta Buenabistan. Gero eta haur gehiago zegoenez, behin-behineko ikasgela berria prestatu ziren Molinau, Intxaurrondon, Herreran eta Sarruetan. Azken hau zen eskola misto bakarra, eta Herreran eskola publiko berri bat eraikitzeko proiektua egin zen, baina ez zen gauzatu. Zentro pribatuen artean, La Asunción nabarmentzen zen, 340 ikaslerekin. Eta Herreran, San Luis Lasai ikastetxea nabarmentzen zen 152 ikaslerekin. Gainera, marrazketa eta solfeo eskola partikularrak diruz laguntzen ziren eskola ordutegitik kanpo, baita helduentzako gaueko eskolak ere. Lan gatazkak oso handiak ziren. Errepublika aldarrikatu eta hilabetera ategorrietan greban zeuden arrantzaleen manifestazioaren errepresioak 8 hildako eta zauritu ugarirekin bukatu zuen. Arrantza sektoreko ez gain, grebak egin ziren enpresa garrantzitsuetan, hala nola Gomistegiko Maderas konpainian edo Buenabistako Loinaz bizikleta fabrika nazionalean. Eskasia handia zegoen. Behartsuei laguntza emateko, udalak bere gain hartzen zituen mediku zaintzak eta baita sendagaiak ere. Ohikoa zen ere premialarrian zeuden pertsonek sorospen eskaerak aurkeztea, eta horiek udalaren asteroko saioetan bideratzen ziren. Errepublika garaian, erlijioak eta laikotasunak aurrez aurre talka egin zuten. Kasu batzuetan muturreko indarkeriaraino iritsiz. Hala nola konbentuen erreketa eta erlijiosoen fusilamenduak. Hori ez zen Altzako kasua izan. Izan ere, udalak konstituzioa betez modu ordenatu batez udaletxean, eskoletan eta hilerrian zeuden irudi erlijioso guztiak kendu zituen. Ondoren, San Martzial parrokiaren esku utziz. Baina horrek ez zituen laikotasunaren eta erlijioaren arteko tentsioak guztiz baretu. Eta horren adierazgarriak dira adibidez, Herreran plazari San Luis plaza izena jartzeko egin zuten eskaera. Eta laikoek errepideari Errepublika etorbidea izena jartzeko eskaerak. Biak onartu zituen udalbatzak. Tentsioaren beste adierazpen bat, lasaietarrei egindako omenaldiaren argazkia da. Frailei eskolak sotanaz jantzita ematea debekatu zietenean. Klimatologiak ere arazo larriak eragin zituen. 1933an Eurijasek 2 uholde handi eragin zituzten. Bata ekainaren 16an, non 3 pertsona hil ziren Herreran harresi bat erorita, eta bestea 4 hilabete geroago, urriaren 23an. Kalteak ugariak eta larriak izan ziren, eta udalak ezohiko aurrekontua onartu behar izan zuen. 1934ko irailean, gobernu zentralaren erabaki batzuek kontzertu ekonomikoaren aurka jo zuten, eta Euskal Ogasunetako diru-sarrerak nabarmen murriztu zituzten. Horren ondorioz, udal mugimendu handia sortu zen, eta udalbatzek batera dimisioa eman zuten. Udal altzatarra aho batez gehitu zitzaion erabaki horri eta horregatik epaituak izan ziren. 1936ko otsailean egin ziren hauteskunde orokorrak. EAJak irabazi zituen botoen 150 eskuratuta. Atzetik, Fronte Popularra 135rekin eta eskuineko koalizioak 115rekin geratu ziren. Eta udal korporazioa hautatua bere karguetara itzuli zen. Azken udal bilkura uztailaren 17an izango da, altxamendu militarraren bezperan. Bertan, eskolen beharrei buruz hitz egiten da, guardaplantako jaiei buruz, etxe berri batzuei ura nola hartu eztabaidatzen da, eta bar. Aiesta alkateak Herrerako Lasaie ikastetxeko ikaslekin batera ikasturte amaierako saribanaketan parte hartu eta gutxira izan zuen estatu kolpearen berri. Une hartatik aurrera, udalaren agintea defentsa batzordeak ordezkatu zuen, batez ere Fronte Popularreko kidek osatua. Behin-behineko espetxe bat sortu zuten Mirakruzeko konbentuan, eta eskuindar altzatarrak sartu zituzten. Tartean, Ricardo Tejada zinegotzi hautatua. Juan Iriarte zinegotzia bestalde, Altzako lehenengo konpainia gorriko kide izango da, teniente gisa, eta Eusko Gudarostearekin jarraituko du Santanderren Amoreman arte.
Gerrako 2 hilabeteren buruan, irailaren 13an, matxinatuek altza hartuko dute. Zinegotzi abertzaleak Bilborantz ebakuatuko dituzte eta bertan udal bulego bat irekiko dute ebakuatutako errefuxiatuak artatzeko. Bilbo frankisten esku erori arte iraungo duena. Erretiratzean, Pablo Landa, zinegotzia, altzatar militar komunista batzuek hilko dute zaian. Juan Iriarte, Pablo Landa, Jose Juanes eta Jose Manuel Beretarbide epaitegi militarrek epaituko dituzte. Iriarteri 30 urteko zigorra ezarriko diote. Juanesi 20koa eta Beretarbideri 6 urtekoa.